Bikata ebats. Bikata ebats. Bikata ebats. Bikata ebats. Bikabietan eta ebats. Bikabietan eta ebats. Bikabietan eta ebats. Bikabietan eta ebats. Erdizka lauetan. Zote eta erdizka. Dobla eta erdizka. Zote eta erdizka. Dobla eta erdizka. Bikata ebats. Bikata ebats. Bikata ebats. Bikata ebats. Bikabietan eta ebats. Bikabietan eta ebats. Bikabietan eta ebats. Bikabietan eta ebats. Erdizka lauetan. Zote eta erdizka. Dobla eta erdizka. Zote eta erdizka. Dobla. Andresata eta